Bueno, proiektua bada enkargu edo eskari edo bueno, gonbidapen batetik egindako prozesu bada, baina gonbidapenak lehenengo momentutik ja bazeukan asmo eta kasi arrazoi bezala aurretik egindako lan batzuen berrikuspen batera izan behar zuela. Baina horretaz gain bazegoen baita ere hasieratik asmo bat horri elementu berri bat gehitzeko, ez? Beste elementu bat gehitzeko, nola baita ere aurreko lan guzti horri bueno, itxitura bat emateko baita ere. Ez? Azkenean, zenbait, badira zenbait fenomeno partikular lan, Oteizaren lanarenak, berreskuratu ditudanak, analisi moduko honetan, eta horiek ari desberdinak usten zituzten aske, eta ari desberdinetatik tiraka, ba, bueno, azaltzen ziren, ezta? Problema eta gai desberdinak. Makotu, doblatu, kurbatu, gestu horrekin izendatu nahi izan dugu, bueno, edo laburbildu agian, zenbait gestu eta zenbait nolaiteko prozedura formal simboliko bilakatzen diranak. Ez da, zenbait prozedura material, esango luke batzuk, batek, nolabait bere erabilpenean evokazioz, metaforaz, simbolizatu egiten dira, nak, edo prozesu simboliko batean amaitzen duten. Nire burua eskultore erreklamatzea bada nolabait alako heredatutako genealogia baten parte izatea eta, bueno, eta parte izate hori errekonozitzea eta honratzea nolabait, ezta? Ba naiz alako kontestu batean nago non eskultore izateak edo eskultore bezala erakusteak norbere burua esan nahi duen baita ere alako, bueno, motxila baten onarpena, ezta? Baina hortik aparte, eta hori bada nire, bueno, nire kide askorekin konpartitzen dudan gauza bat, baina hortik aparte ere, nik uste dut badagoela baliagarritasun konkretuago bat norbera eskultore bezala azaltzareko orduan, eta da uste dudala eskultura baduela analisi modu oso partikular bat nolait zeinuen eta narrazioen eta errepresentazioen baldintza materialari buruz hitz egiteko, eta baldintza materialarekin lan egiteko. Eskultura izan da ere, nire lanaren parte oso handi bat idazten, ematen dut, idazketa da nire lanaren parte oso handi bat baita ere, idaztea eta publikatzea. Ezta? Orduan, batek esan guke, nahi dudala idatzi eskultore moduan edo. Ezta? Ezak, baliatu nahi dudala, lehen esan dudan hurbilketa material hori, lenguaiak berak, idazkerak, baina baita ere lenguai ahozkoak duen baita ere baldintza material batera. Determinazio materialak sostengatzen dute edozein errepresentazio baita idatzizkoa ere. Eta uste dut badagoela pertinentzia bat gaur egun, alako, bueno, lenguaien virtualidade bat ontzat ematen dugunean eta badagoenean imaginarioen nolabaiteko saturazio bat, berbegiratzeko edozein errepresentazioaren nolabaiteko funtsa material hori. Eta hori nik uste dut lan hori edo lan horri egiteko uste dut eskultorearen ikuspegiak baduela pertinentzia bat. Euskal Herrian lan egiten duen artista bezala Oteizaren itzala, Oteizaren garrantzia eta presentzia ekidin ezina da, ez? Ez da posible Oteizarik gabe ulertzea gaur egun inoren praktika Euskal Herrian artista bezala. Zorionez edo zoritxarrez, hori beste gauza bada. Baina badago berezitasun bat nik uste dut, niri kostatu zitzaidan apur bat kontzientziara ekartzea, eta da neuk ez nuela Oteiza pertsonalki ezagutu. Eta horrek, bueno, badirudi anekdotikoa dela, baina diferentzia handia da, zeren, bueno, lehenengoetakoa naiz, esan dezagun, artista bezala Oteizarekin erlazio zuzen bat izan ez duena generazionalki. Uste horrek eman didala beti, ba, bueno, alako distantzia bat bere lanari begiratzeko, bueno, ikuspuntu, agian analitikoago batetik, baina hori juntatzen da beste modu baten ere beste behar batekin. Eta da injustu distantzia hori baliatu izan dudala, Oteiza ezagutu ez, gure kontestu euskal artearen historia xume hau ezagutu ez,
eta nire lana ezagutu izan duten beste, ba, kanpoan topatu ditudan zenbait artistekin, ezta? Zentik, oso maiz egin izan dudan gauza bada, Oteizaren lana azaltzea, esplikatzea, bueno, kontestu honetaz guztiz ez jakin ziren, ba, lankide artistei eta kritikariei eta bar.